Kaixo, egunon. Bueno, hemen ikusi dezakezue, erosi dugun eguzki sukalde berri bat. Bueno, labe antzekoa da, bale? Ikusten dezuenez, daukagu hodi bat, kristalezkoa, eta, bueno, barrutikan dauke material bat, beltza, giro osoa egiten dona, eta gero hemen ditugu bi hegalak. Bi hegal hauek dira aluminozkoak, eguzki izpiak hemen rebotatzeko, eta hodian sartuko lukete beroa, bale? Hemen, barruan, oraintxe bertan sartu ditugu txanpiñoi batzu. Ikusten duzue? Prestatzen da. Honek ez du erretzen, bakarrik barrutikan hartzen du beroa. Kajoi bat antzekoa dauke, honek, eta hemen jartzen duzu nahi dezuna sukaldatu, eta, bueno, aliñoa jartzen diozu, gatza, pixkat, olioa, eta, bueno, nik bota diot baita ere pimienta negra, eta hemen sartzen da. Hau, ondo orientatu egin behar da, eguzkia ondo hartzeko, hain justo sartu zait hodei bat, baina honek urdin kolorea hartzen donen, zuk ikusten dezunen urdine, horrek esan nahi du ondo orientatuta daola, ez da zaila, Osea, hemen dauke mugitzeko aukera ematen dizun katxarro bat, eta holan, gero erakutsiko dizuet nola geratu diren txanpiñoiak, bale? Eta kalkulatuko dut denbora baita ere, zuekin komentatzeko zenbait iraunduen plater honen prestakuntza. 25 minutu pasa dira, eta ikusten dezuenez, bueno, guztira aterako dut. Eta hauek dira gure txanpiñoiak, hemen gure bere saltxarekin, eta ikusten dezuenez, guztiz egindak. Primeran usaintzen du. Eta hori, animatzen zaituztet, olako inbertsioak egitea, porque inbertsio bat da, azkenen hau energia berriztagarria da, eguzkitatik ateratakoa, merkea, porque bakarrik erosi behar deu katxarro eta gero bere bizitza osoan zehar amortizau, erabili, aldeun guztia, eta bueno, ekologikoa, eta animatzen zaituztet. Olako eguzki sukaldeak begiratzea, konparatzea eta erostea. Gero arte!